DVD bat grabatzeko nero programa erabiliko dugu. Hasieran aukeratu behar da CD edo DVD hori datuz osatu egongo den edo musikaz osatu egongo den. Demagun datuz osatua egoten nahi dugula. Lehenengo CD edo DVD aukeratu, ondoren crear DVD datos egin, eta añadir. Orain nahi ditugun artxiboak gehituko dizkiogu. Nahikoa gehitu dugunean lehioa itxi, hurrengoa sakatu, grabador aktualen CD DV bikoitza agertzen dena aukeratu, DVD-ari izena ipini eta grabar sakatu beharko genuke.